Hartu, Guillem! Ekarri, Guillem. To, Guillem! Eman, Guillem. Hartu, Guillem! Ekarri, Guillem. Hau lanak inbiardianak. Eta eskerrak ez nahi bakarrik. Hau dena bakarrik iteko bauzen landan. Eskerrak jendia bagauden. Eta tanen artean, zeo sortze den. Izan, ez da gaur goizian asmatutako gauza bat, Aspalditik datorre, lan hau, banaka, bidia itea. Ta pixkanaka, zubiak eraikitzen dira. Edo pareta zenduak. Eta horretan iteko ez da bine errexe izan, zer batzuk erabaki dizuten, erabaten jatzara, baina beste batzuk nesten beragin moduko bidia itea. Eta behin alako lanak intagero, mereziko du, bide horiek erabiltzia. Ze erabiltzea ez da bidea, pixkanaka, sasiak eta sastrakak hartzaue. Eta gero ez dia ikusten, eta hor naztu ite dien inako lanak. Ta guk ez deun lan horiek astutzia. Hor ez dezagun bide horiekan ez sasinik eta sastrakak jaiotzen utzi, erabilitzagun. Eta ebien ibidiz, bideak sendoagoak ingo dira, zabalagoak, ikusgarriguak eta denentzako modukuak. Deni banoa, bide horiek aprobetxatzea.
ibili, bazterrak ezautzen nahi naiz. Bai, hoxe. Zenbat gauza daude gure ingurutik kanpo, eta elkaren berri gutxi daukagu, ezta? Alaxe gertatu zitzaileen behin, etxalde batian. Bai, angio zarparian, amantzuen etxalde bat, antxe astuak, begiak, txekorrak, antzak, zaldiak, txakurrak, eta bueno, tanetik. Eta oluak, eta antzarak. Eta antzaran artean, bazeon bat, ezberdina zena. Bera, hortxe betezan, egun ahun, da honetorren bere lumak orrazten, bere buruai begira, eta egunetik egunean ederragoa zegoen. Oso fina zan, eta pasiatzen ibiltzen batetik bestia, sekulatzen uretan sartzen. Nola sartuko zan ba? Hane jazte zituen bota horiekin, bota beltz luze batzuk, takoi luze batzukin. Eta arazte zan pasiatzen, klik, klonk, klik, klonk, klik, klonk. Importanteak esker, eskubi, lumaketan zaharrak eta zizkiren flisht, flasht. Begiak eta astuak eta txakurrak eta behira jartzen zian, antzara honek nola pasiatzen zuen. Eta lax esate ziren. Ana Mari, bai dut hori azela, Bai hoxe, eurenik egunea, pinpirina guazaude, Ana Mari. Eta betartian, gure antzara finonek, Ana Mari ez, Ana Mari izena bentzun. Eta fintasun horrekin, kinkiego jartzen zen. Tek. Oilua gorria, ez zuten guztua, anestesia dutarrekin. Ana Mari horrek, ze uste otentu, bota sisterra behartzeta, horrek aizien horreta ibili mundun bestek ezten. Eta antzara beharrituta zeuden, sekuletzan egin ibiltzen. Eta gure Amari, bere ustetan, ospetxu izateko asmoakin izen horrekin urruti iritsiko zaratan. Antxe zeitezun, bere bota horiek jantzita. Flisht, flasht. Halexe, hilabeteak pasatzen ziren. Eta osterabian, Ana saldu zen antzara bat, antzara berri bat. Eta etxaldian gelditu zen. Zein ote dugu antzara berri hoi, zein ote da arrotza hoi, nondik etorri ote da, darna galdezka zian. Ana Mari izan ezik. Antxoguntzian begiak, txakurrak, zaldiak, txarriak, xarruak, katuak, danak untzian, antzara berri dori manata. Ia nondik zetorren zeintzan, zein arragetan zeutenan. Bueno, bamen bai, antzara berri jau, Mauriz, izenegua, mundu marren ebiltzez antzara bat zen, eta bazterre guztik ez zaute zituen. Ipar eta ego poloko lurralde hotza, izoztutako itxasuak eta antxe zautu betzitun, gauza berezik eta berriak. Eta baita, leku leona. Bero, belar bakar bat bere, jaiotzezan lekuak ez zautu betzitun. Danak harrituta, eta gabero, histori bat kontatzen betzeien. Eta etxalde guztira guztua Maurizen histori entzuten. Eta Mauriz nola ez, guztoran beriak kontatzen. Eta tarteka, beak ekarretako kutsa handi horretan, ekartu zituen leku berezeitatik hartutako gauzak. Eta antxe, gaurako historia bauentzun. Eta antzarak, kuadrilan, gute ziren Ana Mari gara. Eta zate ziren, baina Ana Mari, Mauriz ezautu birrak azuz, eta gizu interesantia da. Eta Ana Marik, utzi bakia, nik ez dut inarren beharrik. Baina txalde guztia,
Oiatzen zan, eta Maurizen historiekin amestezun, dotori ezalako, erakargarri ezalako, historia gondo zirulako, arrota ezalako, ezberdin ezalako, ai ama, denentzako erakargarri ezan. Ama gehientzako, izan ezik? Ba Maurizek, hilabete asko pasazitun, etxalde hartan guztua zeon, eta udazken aldea edo, isilik. Bere ibilera berezit horrekin, urbitu zen, Ana Maria. Eta hona esan nintzen joan. Aizu, zu omentzea Ana Maria, etxaldeko antzarrai politena ezta? Eta Ana Mariek buelta mantzun da, bai, zu nortzea da. Eta Mauriz ikusi zunean. Txoratuta gatu zan, sekuratzen ikusi alako antzarik. Izketako modu ezberdina zaukan, koloria diferente zaukan, eta Mauriz, Amageri begira horrexo. Bai pimpirina, eta Mauriz ibeira. Bai ederra, goiti begiratu zian. Eta batak bestie kontuk esaten egun eman zuten. Eta argi getu zan, elkarrekin bizitza juna izutela. Eta jospatzeko, jaialdi bat egin behar zion, argi eta garbi. Eta laxantolatu zuen, horreko honien jaialdi berezik ja, Mauriz, elkarrekin junoia bizitzea. Jarri zituzten otordu ederrak. Jarri zituzten musikak, denbora pasak, agertu zen etxaldekoak eta bete urrutiko etxaldekoak ebai, animaliz josi zen etxalde guztia dana kantuan bertxutan, zertzagoa, gozan festaua. Eta ideia, bukeran zeudela, postre hartzekotan ziela, Maurizek, Ana Mariri, esan ziloan. Aizu, Ana Mariri, oso ederra zela ez da duengo dudaik. Zure berri badaukat, baina uste dut, sekretetxo bat ez diezula kontatu. Alegikian, ze gordetzen dute zure bota beltz luze horiek? Etxaldian isiltasuna osoek. Atxagarreziak etxatuz. Ana Marik, inoiz ez ditu bota kendu egitea da, beraunak ez ditugu inoiz ikusi. Eta Ana Marik, handik alde egiteik zeukanez, botak kendu zitu. Bere bota luze eta koidunak. Kenduzun bat, kenduzun bestia. Eta hana zartu zian, antzaran oinak beharrean, pertsonen oinak, 5 atzekin, 5 atzazkalekin. Halakoi, antzaran bat pertsonen oinekin. Dituzu baina, Ana Mari, korrika bixin ibiliko zinak ez zu guztua, ezta? Ana Mari, antxekatu zen, ez zakila zen, batzuk parrete ziren, beste batzuk ondo itzitzilen, benetanak behi begira zeden. Antzala bat zan, pertsonen honekin. Zberdina zan, segertatu behar zitzaion. Eta ordu, Maurizek, mundu osoan barren eindako bidaia ertatikan ekarretako trasten artean, zertzeuka, igerilekuan, igeri egiteko aletak. Hartu zituen 2 aletak, jantzi zizkion Amagiri, eta Mari, juntzan putzura, eta igeriten hasi zan.
oso atsegin egin zitzaion. Eta nekatu zanean, atera zan horretatik, kendu zituen aletak, pintzakin jarra zituen lehortzen, eta bere oinak fresko zitula, korrika ebixin, hasi zan. Izu, gustu hartu zitola, Ana Mari korrikalari ona zan egotikane, eta Morizek alaxe zan zion. Izu, Ana Mari, zertik ez dizu lastarketan parte hartzen? Eta, Amarek, bihar dispentsatu gabe, beho bilatu nostian izena mantzun. Eta lastarketa ederra egintzun. Ha! La gente me señala, me apuntan con el dedo, susurra a mis espaldas y a mí me importa un bledo. ¿Qué más me da si soy distinta a ellos? No soy de nadie, no tengo dueño. Yo sé que me critican, me consta que me odian, la envidia les corroe mi vida, les agobia. ¿Por qué será? Yo no tengo la culpa, mis circunstancias les insulta. Mi destino es el que yo decido, el que yo elijo para mí. ¿A quién le importa lo que yo haga? ¿A quién le importa lo que yo diga? Yo soy así y así seguiré, nunca cambiaré. ¿A quién le importa lo que yo haga? ¿A quién le importa lo que yo diga? Yo soy así y así seguiré, nunca cambiaré. Quizá la culpa es mía por no seguir la norma. Ya es demasiado tarde para cambiar. Ahora me mantendré firme en mis convicciones. Reforzaré mis posiciones. Mi destino es el que yo decido, el que yo elijo para mí. ¿A quién le importa lo que yo haga? ¿A quién le importa lo que yo diga? Yo soy así y así seguiré, nunca cambiaré. ¿A quién le importa lo que yo haga? ¿A quién le importa lo que yo diga? Yo soy así y así seguiré, nunca cambiaré. Korrika saioin da gero nire ametxen ez baberriz. Ne. Hola, xer. Zenba bastarra zatu juten. Bai, esan dizu, lehen hori. Ibiliz, bastarrak ez hau da. Hola, xer. Behin goatzek, oso urrutia jungabe, herri txiki batian, eta gito zintxu aldean, orduan batean, oso bat bamantzea. Eta han, elkartze honen zan, aginterik ez jarritako arauetan bizi nahi etzuen jendia.
Beraien era libre bizizia, gustoa, baina agintarik eaman ezin ezaken, eta orduan, haiek zigortu nahi zituzten. Bi morroi bidali omen zituzten, bastarduak miatzea eta haien berri ematea. Ta bi morroi hauek giza joutzak zian. Ez lagunik zuten, ez. Ta bidazien itxusi apartak, eta itxusi jazgain, konkorbana zuen bizkarria. Kurrokurri delitzizia. Antxe, esandako lekuan, behin, konkordu batek bestiai esan zituen. Ia izan! Nik uste dut, hortxe, aldeminen bizi denoi, badabilela saltxartan, beti desart ikusen guta post-posten etortzea eta nik uste gaiztekin biltzara. Eta gaina bakarrik gaiztekinek ikusteko gogu eta behakin eamateko esango ziot. Bai hoxe. Eta konkordu nau, aldemeneko etxaguntzan, kox, atia jozitu. Aldemeneko honek ati erikizun, eta ikusi zenion konkordua esan zioan. Ikseriek! Iku festa jun? Ze festa handa bajuna eta pakin matzak? Basekin jate, hortxe lardoskan da, xitinkin da, beste egiten ibiltzea izela, eta eskanonikin ematen aintarik ezako zelat eta alaxe, errengo zantue. Txatxualena! Eta riba! Ostia gabian! Gauza batek batu! Festa jute genian! Eta festako ardura denakin antxe jartzen genian, danok hasteko egunak esaten eskriolei gandia ezik entzun! Gandia ezik, ondo go. Ostia arte, antxo. Konkorduna juntzan, bai. Eta zen mantxo pasazien egunak, alako gogoa bazakan da, festa horta juteko. Baina iritsi zanean, ostia aldagoa, beste konkorduna izan zioan. Bai, banieke, aio! Kus! Etorri alaizma, pasabarrua! Tapatu, Igandia zik! Izan astutan egon ba! Ara, lase, ez dut esango baina, guazen festa hortan bailen! Eta bizi dagoenek, erratzan diotatu zuen. Jara espresioetan, konkordu atzien jarri zituen da gerretik eutxu zituen, eta eganiteko hitz magikoak esan zituen. Jakin oso noski zentu dianen egiteko hitz magikoak, ez da? Eta gizuela, ez da egin izango. Horna ezingo, festa hortan jun! Seguru bat izan, bera. Sasi guztien gainetik eta laino guztien azpirik. Entzun da zen duela, bai hoxe. Daran artien esango du, Inderrakin, bega, antxe zer desita, bizela hona, konkorduna. Eta esan zugun. Sasi guztien gainetik eta laino guztien azpirik! Ahuntzian, auskalo noaino, konkorduna txartuta zegoen, erratza baina harena. Baina egan duata! Dalako batien, iritsi zien festa leku harta. Bizarnak, erratza markatu zuen, eta esan zinan konkordunari. Ana, igandia xike! Izan, Oaina astutan, baina lase, ez dut izango. Hazen festa horta! Eta zartu zen da festa horta. Eta haien, konkordak inoiz ikusi etzun. Festa eta dantzak ikusi zitun.
zailetan zeiren guztik, istan batean, ila zuzen batean jarri zian. Eta lehenengo persona, han hasi zan, festako arduanan magalian, gainien eskua jarri, eta aste guztiko egunak esaten, igandia zik. Astelena, martitzena, eguaztena, eguena, barikua, eta zapatua. Domeka elegantik ez. Eta baina, aizian ba, hortan, eta gure bizitan urduri xamartzeon, eta behin da berriz esatezion, kokon nahi. Ara, irati ezik, Lasai, ez da dezango, guazen. Eta iritsi zeren txanda, gure bizera nahi. Eta jarri zan. Dana batean, Astelena, martitzena, eguaztena, eguena, barikua, zapatua. Eta horreman txanda. Baina konkorduna, Astelena, martitzena, eguaztena, eguena, barikua, zapatua, domeka. Festako arduena, zutitu zan babatia, iria luzatu zitazki jo. Kia botatzen hasi zan, belarriko zurrutatik handa baita sortzulatatik hande. Zinorketzun ikusi hola, eta daria bendurtutak gatu zen. Eta hartu nahi da. Bere honea etorri zanean, galdetu zuen. Zeinek esan du domeka! Ta festartan zeden guztik, dardar batian esan zuen. Ba, konkordun horrek! Konkordun bate, ba... Kende zedela konkorra, eta... Zanadarrakin me... Mutila, konkorripe, gusto asko behatu zan. Guapo asko. Baina aldemenean bizizunak, bizilagunak, ostiko batekin etxea behar duzun. Etxea ditzizanean, konkorripe. Beste konkordunak galdetu zeion. Baina zea, raio, nola kendu konkorra hoi? Erresa, erantzun zeion honek. Ara, junaiz festa horta, ben festak eta ben gauzak egiten ba, horra junaiz, eta domeka zintzala ez da. Dik esan inde, eta konkorrak edu diate, Batorren hastian, neone jungo naiz. Eta baita jone, hostial daua, bariku gaua iritsi zitzaion, eta korrika batean juntzan, alemenen gutxea. Kus! Zein da! Beste konkordun bat, izeniek goin! Badakit zertan zabiltzan, badakit diskutuko frestetan zabiltzala, nahi duzunak dituzula, eta ez da nazo zurekin eramaten dene izango ditek. Eta kaski buketuz, erreino zaituzte, edo zerkezak gertatuko zaizu. Txatxuarena! Pasai barrua, baina gauza bat ingo da, Domeka ez esan dio, Domeka, ez dut esango, zu lasai, baina guazen festa horta. Ta gure bezilagunak, bate gogoete, erratza handi jartu zuen, esen izan gainean, eta konkorno atzian jarri zitzaion.
eta eganiteko hitz magikoak esan zituen. Honezkeo bakizuena zeintzu dian, ezta? Ia badano batera. Sasi guztien gainetik, eta larro guztien azpitik! Ahontzien abaia batean, gure konkortuna, erratza baina zikuen, geretik utzi da. Egitea da, eganua! Eta kontuatzeako, iritsi zian festalekua. Erratza barkatu zuen gure bizianak. Eta berrez esan zion. Ara, itzagera tomeka esanen! Ez ba, ez detela esango, baina zinko zen festa berrua. Eta sartu zian. Eta honek ikusi zuen festa. Joatu eta behatu zain. Dantzan bukatu zenean, anagertu zan, festako arrua duen berauki txikitorekin. Jarzon, bertan esi izan, eta nirara zuzen entzan. Hanazi zian, lehenengoa, hasteko guztiak izaten, domeka izan ezik. Gure bizilauna, aurreko hastian orderi baldin bazian pentsa zaizuen kontan nola zeon, eta pauso bakoitzeko esakezion konkordu nahi. Ara, domeka ezik, Baituz bala zen, sigi, Eta laxi, txanetan ezaten duela. Eta nazi zan. Astelena, martitzena, eguaztena, eguena, barikua, zapatua! Eta atzetik konkordu nahi. Astelena, martitzena, eguaztena, eguena, barikua, zapatua, domeka, trialala. Bapatia, festako arra zutitu zan. Txima guzti luzatu zitezkinoi, kia botatzen zen denatiko zote zortzoniken arpiko kolore mila bitarra latu zitzaion! Ai, etzan izanako ikusian. Ai, ama, eta pixkanaka, bere honea etorri zan ahlana, eta galdetu zuen. Ia. Zeinek esan du domeka bigorren aldez. Eta festan zedenak. Beste konkordun horrek. Beste konkordun bat, baina zeharaino pasatzen konkordunekin hemen. Jarri zeigela bestearen konkorra ere. Eta antzan adarrak bigarren konkorra jarri ziren gaztameloli hori, eta basiketu zen betirako. Baina, Nikola, izketan, ze pulamentu? Zitu gurekin egin. Zein? Guandik beste bukutu. Eta ba omen zan. Pertsona txiki bat. Goxoki bat ikusi zuna eta janin zuna. Goxoa zen, benetan. Eta sabelaino etorri zitzerenean, hasi zitzezkion komerik. Dantzan hasi zitzaidan kamelua. Antxe, ezkerrezko aurrea atzea, uaxizan egon ezina zaukana. Eta goxokila guztua, dantza eta dantza. Baina puztu intzaion pixkat. Eta ikerazko tripa potoloa,
Eta gero, haize guztia ipurdean egon zero. Eta ipurdean, eta kalambriak nun nahi. Behatz potoloan, zein zurran puntan, zein ilitan, zein galtzerpian, zein txilborrian, zein... Ana, titi muturretan! Uazanua kalambrian emana. Eta lako batian, aki eman ziren, goxokiak. Eta noalia etorrez izanen, eta lurien lo gertu zan. Olaxe daman, olaxe, guain bukatu dut. Ba! Venga, hoy digo falta siempre. Venga, Gusto bendetuko itzalan da. Stop, Guillem. Eman, Gilen. Ara, Guillem. Ekarri, Gilen. Stop, Guillem. Eman, Gilen. Hartu, Guillem. Ekarri, Gilen. Stop, Guillem. Eman, Gilen. Hartu, Guillem. Eta alabazan da ez bazan, sardadilla kalabazan! Eta atera dadila, Bergarako plazan.